Classroomek eskaintzen duen beste jarduera mota bat, galdera bat proposatzea da. Honekin, jaso dezakegu ikasleen erantzuna, ikasleen iritzia, zerbaiti buruz, eta gainera horren inguruan elkarrizketak sor daitezke taldean. Hemen plusera baldin bagoaz, daukagu crear pregunta, eta hemen eskaintzen dizkigun aukerak. Lehenengoa, galdera egin nahi badugu gela batean baino gehiagotan, hemen aukeratu genitzaken, ze geletan nahi dezun, ze geletan nahi dugun hori agertzea. Galdera hemen egingo dugu, adibidez, zein da zure iritzia ondoko webguneari buruz. Hemen, nahi baldin badugu instrukzioak eman, argibideak eman, hori idatziko genituzke. Jar dezakegu, hola muga bat denboran erantzuteko, eta nahi baldugu hemen ere sor dezakegu gai bat, galdetegiak. Adibidez. Hemen bi aukera ditugu, respuesta corta eta selección múltiple. Bueno, ikus dezagun oraingo respuesta corta. Respuesta corta baldin bada, ikasleak idatzi beharko ditu, esaldi bat, esaldi pare bat, galderari erantzunez. Eta hemen behian bi aukera ditugu. Lehenengoa, los alumnos pueden responder a sus compañeros. Hau da, ikasle batek erantzun eman ondoren, bestek erantzun diezaiokete. Halakorik nahi ez badut, aukendu egingo nuke. Eta bigarrena, los alumnos pueden editar la respuesta. Gerta daiteke, erantzunen ondoren, norberan erantzuna aldatu nahi izatea. Horretarako, hau aktibatu beharko genuke. Uste ezagun oraingo zonela, eta goazen preguntara. Hemen agertuko da orain. Hemen daukagu. Eta 0 ikaslek erantzun dute, 6 falta dira. Bazen ikaslearen horrira. Hemen daukagu, hemen agertzen zaio, se ha actualizado el flujo de actividades, mostrar. Ikusten dudan ezaztu inzait ze webi buruz nahi nuen iritzia, beraz, jungo naiz jarduerara, hemen goian eskubian editar, eta hemen behian gehitu egingo diot. Añadir enlace, eta guardar. Hemen dago, eta ikasleak hola ikusiko du. Hemen idatziko du, mugikorretarako ez da egokia izan liteke erantzuna. Bidaliko du, mezua, betiko mezua, eta hemen daukagun, respuestas, inork ez beste ikaslek ez dut erantzun nerea, eta hemen ver las respuestas de tus compañeros de clase. Ikus netzaken beste ikasleen erantzunak, eta beraiei erantzun. Horrengo zorrela utziko dugu, eta joango era ona, eta sortuko dugu beste bat. Kasu honetan, galdera tonto bat, zein da zure iritzia aurko eguraldiaz. Eta kasu honetan, egingo selekzio multiple.
ona. Txarra, besterik gabe. Ikasleek, egongo da honen laburpena, ikasleek ikus dezakete gelaren laburpena, edo ez. Utziko diet beste ikaslei ikusten erantzun estatistikak edo ez. Kasu honetan bai, preguntar. Hemen daukagu, juten naiz ikaslearen horrira eta mostrar. Hemen goian dago, modu honetan agertuko da, jarriko eta adibidez txarra, enviar. Eta hemen, orain, ikusten dut zein den laburpena. Orain beste ikaslek erantzun ez dutenez, nire iritzia bakarrik agertzen da, baina besteen erantzunak iritzi ala hori berritu egingo da.